Kaixo, bideogida honetan Karbonio, gure ikastetxeko posta zerbitzuari begiratu azkar bat emango diogu. Idea da, berarekin lanean hasi aurretiken ikustea zeintzuk diren bere atal nagusik edo nola daun antolatuta. Goazen, orduan Karboniora, ikustezu lehenengo pantalla zein dan. Zimbra lehen genuen posta zerbitzarekin konparatuta, ikuste itxura berrigoa, modernoa eta erakargarrigoa dula. Jarko genuke hemen gure erabiltzaile izena eta pasaitza. Eta barrua sartuko gineke. Hemen dugu, Karbonioko horri nagusie. Eta ikusi dezakeen zuen bezala, goengo zerderaz dago, baina hasiko gaia euskeratze prozesukin de korrenuna. Baina alde batetik dakeu hemen botoi urdin bat, edo korreo berri bat, edo hitzordu berri bat, edo kontaktu berri bat, edo kontaktu zerrenda berri bat sortzeko aukera emateitena. Hemen diken, berri hontatiken. Baita ere, hemen gogoiko barra horizontal honetan jarraituz, badauket beste gelaeska bat, bilaketak egin ahal izateko, adibidez hemen jartza balimat ISS egunea, eta mails jartza balimat, hemen posible eta aukeratza baita ere, bai egutegiak eta baita ere kontaktoak, nahi duen aukeratuko nuke, mails aukeratza balimat eta bilatzeko man, azaltzeizkit, ISS egune zakin, kasu honetan taldea, talde hortan, talde horrekin zikusi haukean, mezuk azalduko litzaizkiteke. Ikustezu, zer berrik ez, hemen lupa bat bilatzeko, eta bilaketa borratzeko, klikatu honi eta listo. Hemen jarriko nuke hau dena, bilaketak egiteko. Jarraituz hemen eskubita, dakeu ze aplikazio guztietan bezala, gure perfilaren ikonoa, bista aktualizatzeko, hemen izena, gure posta, eta bat importantea saioa ixtearena. Badakizue, gure lanpostue uste deunen, ezinbestekoa edo gure bete beharra dela, gure posta zerbitzuko saioa ixtea. Hortik itxiko genuke. Goazen, orduan, goiko barra horizontala ikusita gero, barra vertikala hemen dakeun hau, honi begiratu azkar bat ematea. Lehenengo aukera izango litzeke postarena, badakizu, zinpran gertatzea egun bezala gehien erabiltze genuen utilidadea zan, gehientako bat erabiltze genuena. Eta, sarrera bandeja badakeu, spama, bidaliak, hemen dazkeu denak, Eta hemen azaltzeizkiu, zenbat posta korreo dazkeun irakurri gabe, kasu honetan 73, eta ez banuke zer irakurri gabekiko, zero azalduko litzeke zer azalduko. Esan baita ere, gure Zimbrako karpetak, lehen balimanituen korreoan, karpetak frogakin da, eta mezuk eta zer bidalita, hemen azalduko zeizkiula. Eta baita ere, gure etiketak. Horren, hau izango litzeke posta, horrengo bideogida baten ikusiko dugu posta honek nola funtzionatzeu, lasaiago, sakonago. Beste atal badaketena da, egutegiena da, egutegiena ikustezu, kasu honetan, begiratu azkar bat emanik, ikustezu, Zimbrak duna baino itxure berrigoa dula, baina funtzionamentu antzekoa da, hemen ditu nire kalendariok, eta ikustezu batzuk daudela hartuta, kentzen eta biztarratzeet ikustezu, bestetan bezala areto nagusia aktibatzeitut nahi duten egutegik izan, edo kasu honetan baita ere gure ikastetxeko gelan okupazio ikusteko rekursok, baliabidek. Zati hau, aurrexegoa azalduko dugu. Eta gero hemen dakuna da, eta igual hau da zerbait berrie, Karboniok daukena eta Zimbrak etzuna, alde batetik kontaktuak ditu, eta beste batetik dakuna da, kontaktu taldea eta distribuzio zerrendak. Kontakto honetan dauzket nik espreski niretzako sortutako kontaktok, hau da, ikastetxek sistemako ez dien erabiltzaileek edo kontaktok, partikularrak, nik erabiltzaitutenak, hemen sortuko nituzke, berri honetan, hemen azalduko lieke kontaktoik. Eta, bigarren aukera honetan dauketena da, bai taldek dauzketela,
hemen nik sortze dituten, nik nahi duten multzok hemen sortuko ditut aukera honetan, bai, My Contacts Groups honetan, eta berri sortuko nuke, baina baita ere distribuzio zerrenda aukera saltze zait. Eta bin arteko desberdintasun izango litzeke distribuzio zerrenda ikastetxeek, ikasturte hasieran erabiltzaile bakoitzek talde baten edo distribuzio zerrenda baten sartze dola, ez? Nire kaso honen ben emate bali bat, esateit, ni naizela berrikuntza taldeko kide eta koordinatzaileko kide, informatika alorrekoa irakasleak, ISS egunea langileak, lantalde buruak eta proiektuetako kide naizela, hau da dala nire erabiltzailea. Bai, orduan, hau bik, kontaktuak talde batetik soilik, eta besteak kontaktu taldeak eta distribuzio zerrendak azaltzeitun zatie. Bale? Orduan beraz, bat, importantena, mezuk, bat, bigarren zatia, baita oso importantea egutegik, eta gero, lehen zinbran geneukena kontaktok eta zakin, bitan zatituta. Bale? Gero, hemen gau atazana saltatuko, segurazki kenduko duela meniken, baina badakeu lehen ikusi duna bilaketak egiteko aukera, borratuko toi, bai? Eta azkenik, badakeu, eta horrengo bideo gidaten ikusiko dugu, ezarpenak egiteko aukera. Beraz, barramen horizontal bat, beste bat vertikala, eta klikatzeten eran hemen erdialdeko espaziontako eduki guztik aldatuko zaizkit. Hau da gaurkoz.